Zorionak, lehenengo euskaldunak Gipuzkoako itzuliko atariko proban, oso motza izan den atariko proba, 2 kilometro besterik ez, baina dagoeneko lehenengo diferentziak ditugu sailkapen nagusian. Bai, eskerrik asko, esan duzun bezala oso erlojupeko motza zen, baina bueno, atope egin dut eta hori, ongi atera da. Denbora postu honean jarri zera hurrengo egunetarako. Bai, ea zer moduz ateratzen diren hurrengo egunak eta a ber zer ateratzen den. Planteatzen dituzu hurrengo etapak, Hector Alvarez indartzu menator. Bai, a ber nola ateratzen den, aldugun, aurrean egotea saiatuko gara eta hori, ea zer ateratzen den. Sortean. Eskerrik asko.